Kezkazko egoera bizitzen ari gara azken urte terdian, pandemiak denari eragin dio, ez? Gure egunekoari, lan egiteko formari, harremantzeko formari, eta guzti horrek eragina du gure gorputzean, gure buruan. Eta horren inguruan hitz egingo dugu, datozen minutuetan, Gaur Txapa aldizkarira, Ziortza Karrantza psikologoa eta sexologoa batu zaigulako. Haupa, Ziortza? Egun honan. Pandemia hasi zenetik, arazo gehiago azaleratu dira, buruari dagokionez, buruko osasunari dagokionez? Bai, zalantzarik gabe azkenean, pandemiak dena hankaz gora jarri du, eta hor agirian gelditu da, gure osasun mentala zaintzea oso garrantzitsua dela, eta inpaktu handia izan duela hortan. Buruko gaitzei gehiago erreparatu diagu, gehiago hitz egiten ari da azken urte honetan honen inguruan, gehiago azaleratu delako? Bai, nik uste dut azkenean gizartean aldaketa bat eman dela, eta hitz egin dugu gehiago, hilkorrak garela adibidez, hitz egin dugu gehiago gaixotasun bat hartzeko aukera daukagula edozein momentutan, eta hitz egin dugu gehiago ere, antzietatea igo dela edo depresioa igo dela, eta pertsonak azkenean orokorrean ez zeudela ondo. Lehenengo eta zer da buruko osasuna? Ezaten dugunean hori zerri egiten diogun erreferentzia? Ja, buruko osasuna ditzen da, baina askotan nik pentsatzen dut osasun emozional bat dela, ez? Azkenean buruko osasuna esaten dugunean, hori esaten ari gana azkenean pertsona oreka bat daukala, ongi izate bat daukala, ondo sentitzen dela bere bizitzan, bizitzeko gogo bat dauzkala, orduan oreka hori ondo mantentzeuela eta hor dauka osasun, buruko osasun bat. Orduan hori tanbaleatzen denean, hori mugitzen denean azkenean, esango genuke gaixotasun bat sartzen dela. Lan gehiago izaten ari zarete, azken bolada honetan? Bai, zalantzarik gabe jendea orokorreanik esango nuke jendea ez dagoela ondo eta behar bat dagoela azkenean hor laguntzeko bai. Aipatu dugu, tabu asko dagoela honen inguruan berba egiteko, norbanako batek olako zerbait sufritzen duenean ere kosta egiten zaio, ez? Agian lagun artean kontatzeari, ikusgarritasuna ere edo hori kontatzea ere garrantzitsua da, eta hedabideetan hitz egitea honen inguruan? Bai, zalantzarik abeze bestela ikusten da, pertsonak usten dute, sentsazio bat daukate, azkenean norbanako gauza bat dela, ez? Eta nik uste dut pandemiak, zentzu horretan, lagundu duela konturatzeko bebai, orokorrean hau pasatzen ari dela, eta guztioi pasatu altzaigula momenturen batean gaizki sentitze hori. Baina luzatzen ari da, ez? Eta orduan lusatze horrek ere, ez dakit, sentsazioa dut orain gero eta agerikoagoa direla desoreka horiek esango dugu, ez? Bai, hasiera batean pentsatzen genuen 15 egunetako gauza bat izango zela, ez? Eta daramago ja urte terdi, bi urte, orduan, azkenean hor sortu dira kriston frustrazioak, azkenean egonezak igo dira, ez? Eta sentsazio hori, ez genekiela zaintzen gure bizitza, azkenean hori baino lehen, gure sentsazioa zen gure bizitza nahiko kontrolatuta geneukala, eta pandemiarekin azkenean hor geneukan kontrola galdu dugu, orduan hori ikusi dugu, frustrazioa ere agertu dela bide honetan zehar. Aipatu dituzu lehen, antzietatea, depresioa, antzietatea askotan aipatzen da eta sufritu ez duenarentzat tontakeri bat izan daiteke, baina sufritzen duenarentzat arazo larria izan daiteke ere, ez? Nola definituko zenuke edo? Antzietatea, kanpotik pentsatzen du, jendeak orokorrean pentsatzen du, pertsona bat antzietatea baldin badauka, erlajatzea eta jazta, ez? Lasai hartu, bizitza hartu behar dezu este modu batean. Antzietatea zer da? Antzietatea azkenean da, pertsonak sentitzeuela sintoma desberdinak, batzutan sentsazio dauka bere bihotza oso azkar dijoala, hor pentsatzen du agian bihotzeko emango diola, orduan hor agertzen dira pentsamendu negatibo asko, beste batzutan agian galtzen du indarra, ikusten du ezin duela arnasa hartu, orduan sintoma desberdinak agertzen dira, horri etzen zaio antsietate atake bat, eta pertsona askotan hori pasatzen zaionean, hor dauka beldurra berriz noizbait agertuko denez, orduan bere pentsamendua aurre egiten dio egoera horri, orduan kalera ateratzen denean, hasten da pentsatzen agian atake bat emango diola, eta horrek askotan limitatu egiten du bere bizitza, ez? Orduan hor askotan berrera deseraiki behar du azkenean, deseraiki behar du sortutako pentsamendu negatibo hori aurre egin ahal izateko antzietateari. Eta dena, pentsamendutik dator?
Bai, normalean pentsamendu, batzutan pentsamendua ez da kontrolatzen, agian sartu egiten da, eta pertsona igual sentitzen du, bere bihotza sentitzen du, eta orduan hasten da pentsatzen, oi ama, uste dut azkarregi doala, orduan jazten da konprobazio horiek egiten, eta orduan hor ja antzietatea areagotu egiten da. Eta zein faktore uste duzu eragin dezakela, buruko gaitz horiek zegotega orekatuta? Bueno, nik uste dut faktore asko egon direla egoera honetan elkartu direnak, ez? Alde batetik ez jakitearena, ez? Zer pasatuko den bihar, ikustea gure bizitza mugatua dagoela, ez? Mugitzeko ahalmen hori, eskatasun hori galdu dugula askotan, lan arazo asko ematen ari dira bai. Orduan horrek ere, diru kontua dela eta pertsona asko daude gaizki pasatzen momentu honetan, ez? Ez izate azkenean ziurtasun bat, ez jakitea noiz bukatuko den, azkenean, ez dakigu zein momentutan bukatuko den, eta horrek ere eragiten du tristezi bat askotan, ez? Beldurra egon da oso presente, eta zentzu horretan bai komunikabide kriston eragina daukate, ez? Eta ardura daukate hortan. Hori da, etengabe egon dira errepikatzen, arrisku bat zegoela kalean, ez? Eta saiatu behar ginela hori da, eta saiatu behar ginela gure buruak babesten, eta hori etengabe errepikatzen badute, azkenean beldur hori handitzen da, eta askotan ere sortzen da beste gaitz bat, oraindik ez den asko hitz egiten zentzuten dugu gehiago depresio eta antzietatearena, baina garatzen ari da pila bat nahasmen obsesibo-kompultsiboa, ez? Claro, nahasmen obsesibo-kompultsiboa, oain arte pelikuletan askotan ikusi izan dugu, ez? Nola pertsona maiz garbitzen zituen eskuak, zerbait ekiditeko, eta askotan... Pertsonaien bat, telesaien baten atortzen zait burura. Bai, ez? Eta ikusten dugu hori gertatzen ari dela eta umeengan asko garatuko da, ez? Oraindik agian ez dugu ikusten zein den pandemiak izaten ari duen... Ze arrastu itziko duen, ez? Gure memorian, gure egunerokoan, ez? Hori da, baina pentsatzen... Jaso ditugulako ohitura batzuk, Claro, ohitura batzuk, kasu batzuetan ezin direna jaitsi, ikuste dutelako egunean zehar ez dakitzen bat aldiz garbitu behar dituztela eskuak edo eraman behar dituzte eskualarruak ez dakitze gauza, azkenean pentsamendu negatibo bat sartzen da hor, orduan pertsonak egin behar du zerbait horri aurre egiteko, ez? Orduan pentsamendu negatibo hori etengabe baldin bada gaixotuko zea edo kutsatuko zea, azkenean pertsonak garatzen du konpultsio bat, egin behar duena ez dakitze gauza, eskua garbitu edo egin behar du ez dakit nondik ez pasatzearena eta erritual batzuk garatzen ari dira, printzipioz normalizatzen gaudenak, baina azkenean epe luzerako ere horrek eragin dezake bere bizitza ezin duela egin. Azkenean ezin duela normaltasun bat lortu, azkenean bere ritual horiek errepikatu behar dituelako. Orduan, momentu honetan gauza horiek ematen du, inkluso kasi onak, eta beharrezkoak direla, hori da, baina nire beldurra ere hor dago, ze azkenean ikusten ditugu ez, ume asko ez direla kapaz musukoak entzen, ze ematen die kriston beldurra, ez? Orduan, ikusiko dugu ere ze inpaktua izango duen epe luzera. Gazteak ere aipatu nahi nituzkez, aipatu izan da ez, nerabeen adimen osasunari buruzko txosten argitaratu zuen Jaurlaritzak, eta pandemiaren eraginez 50% hazi da arreta psikologikoa jaso duten nerabeen kopurua, ez? Datu arriskutsuak dira edo orain erreparatu diogun guk ere honi? Nik uste dut orain erreparatu diogula, egia da, nerabeen bizitza momentua ez dela erreza, ez dela erreza orokorrean nerabezaroa ez, baina ere gutxiago baiek bizitzen ari diren momentu honetan, azkenean dauzkate limitazio asko, askotan izan dira nahiko seinalatuak ez, ematen zuen ia pandemiaren arazoa nerabeak zirela, azkenean haiek ez zeuden gauzak ondo eginen. Orduan, nik uste dut haiek izaten ari dira kriston presioa bai, haiek behar dute beste pertsona batzuekin elkartzearena, hori dena euren identitatea garatu alizateko, eta hori murriztua ikusita, azkenean normala da haienkan izatea eragin handi bat ere. Antzietate sintomak sufritzen ari direla diote gazteek, ez? Pandemiaren ondorioz nola identifikatu dezakete
txarto daudela. Bueno, askotan beldur hori ikusten dutenean oso ondi dagoela, ez? Edo besteekin elkartzeari beldurra diotela, edo klasera juteari beldurra, edo... Karo, pentsa ere, haiek agian maitemintzen direla momentu honetan, eta beste pertsona batekin elkartu nahi direla, baina daukate kriston beldurra, ez? Kriston beldurra, agian beste pertsonari musu bat ematen badiote, agian amona hilko dutela, ez? Eta holako pentsamendu zuzenak garatzen ari dira askotan, erresponsabilitate hori edo ardura hori, eta horrek ere eragina dauka, ez? Azkenean noiz biziko dituzte euren maitasunak, noiz biziko dituzte euren topaketa erotiko horiek, noiz biziko dituzte azkenean, bizi behar dituzten gauza horiek nerabezaroan, ez? Noizko. Orduan, hor daukat ere erronka. Orduan, nola konturatu azkenean ikusten dutenean ez direla ondo sentitzen eure buruarekin, edo sintoma horiek agian ikuste dutela arnasketa oso asko arintzen dela derrepente, edo ikusten dituztela beste sintoma batzuk kontrolatzen ez dituztenak. Izan daiteke ez bakarrik nerabea gaizki dagoela, inguru ere ondo egon behar da, ez, laguntzeko. Eta honek den hori eragin digunez ere, horri inguruari ere erreparatu behar zaio, ez, familiako kidei edo elkarrekin bizitzen diren guztioi, ez. Zalantzari gabe, azkenean familia sistema bat da, orduan depende nola dagoen ama edo aita edo amona edo ez dakitzera, azkenean guztion garen eragina hauke, orduan familiaz badago ondo eta momentu honetan baldin badaude beldurrez edo baldin badaude gaizki pasatzen edo baldin badaude ez dakit arduratuta, horrek ere eragina dauka nerabengan, orduan azkenean familia sistema bat da eta familia osoa zaindu beharko luke bere osasun mental da ere. Gero bestetik aipatu duzu beldurrak, ez? Beldurrak aipatu dituzu baino gehiagotan, baina bakardadea ere izan daiteke pandemia honek ekarri duen beste ezin egon bat, sozialki ezin harremandu eta bakarrik sentitzearena. Claro, pentsa azkenean, etengabe egon direla mezuak bakarrik egon elkartu altzinela zure familiarekin, ez familiarekin, bakarrik elkartu altzinen zurekin bizi zen pertsonarekin, orduan, klaro, bakarrik bizi diren pertsonak, azkenean, ikusten dute hor, ere limitazio bat dagoela, ez? Orduan, bakardadea oso agirian gelditu da, baita pertsonan nagusiengan ere, ez askotan, ikusi izan dute, pandemia orokorrean zehar, ez, nola batzutan, ezin zituzten azkenean bere familiako kideak ikusi beste herri batean bizi zirelako, horrek ere inpaktu bat daukagugan, zalantzarik gabe. Gauza horien inguruan berba egiten dugunean, antsietatea, depresioa, beldurrak eta askotan fokoa ere gazteak aipatu ditugu, baina emakumeak izaten dira. Honetan ere ematen du generoak zerikusia daukala, edo den hori eragin digu. Nik uste dut denoi eragin dugula, baino gehiagotan diagnostikatzen da emakumeengan, ze haiek gehiagotan eskatzen dute laguntza. Ere, suizidioak igo dira, pandemia zidenetik, oraindik ez dira datuak agertu hola zuzenean, baina ikusten dugunagatik eta kontsultan ikusten dugunagatik ere handitu indira, eta kasu horretan adibidez ikusten dugu gehiagotan izaten direla gizonen artean, ez? Orduan, batzutan emakumeek eskatzen dute laguntza eta hor diagnostikoak ematen dira, baina ez haiei gehiagotan pasatzen zaielako baizik, eta haiek agian errestasun gehiago daukatelako laguntza bat hori da. Eta beste kasu batzuetan, agian ez dituzte irtenbiderik ikusten, eta orduan, hartzen dituzte beste erabaki batzuk. Gutxinaka aurrerapenak eman badira ere, ez? Gehiago hitz egiten dugulako buruaren osasunaz edo, orekaz, aipatu diguzun bezala, oraindik ere jende askoren arabera, oizkanpokoa da psikologaren gana joatea laguntza eskatzera? Nik uste du hau normalizatzen goazela, ez? Eta gero eta integratuago daukagula psikologoen papera importante izan daitekela bizitzaren momenturen batean, ez? Egia da, oraindik daudela familiak non pentsatzen duten, oraindik entzuten dugu, ez? Ez nik ez dut hortan sinisten. Ez du zertarako balio, ez du zertarako balio, orduan oraindik ere badago hori, ez, kalean. Daude familiak haiek ez dutela agian eurentzat laguntza eskatzen, baino bai euren seme alabentzat, agian errestasun gehiago daukate ikustea fokoa eurengan eta ez ikustea hainbeste, agian gurasoentzat ere izan daitekela lagungarri laguntza hori eskatzea, baina nik uste dut hor aldaketak ematen direla eta ematen ari direla eta psikologoaren papera gero eta gertuago ikusten dugula ere gure egunerokotasunean. Ikusentzulengoari zer esango zenioke? Hori da, pila bat eskertu behar diogula, azkenean ora gertzearena, ze horrek ematen dio gure figurari ere presentzia bat eta importantzia bat ere.
Sasoi honetan ere asko hitz egin da, edo, entzun izan dugu jendea kesu, osasungintza publikoak ez duela behar diren baliabideak jartzen, ez? Norbait gaixo dagoenean, tratamendua edo izateko. Nola ikusten duzu zuk hori? Bueno, guztiz ados nago, azkenean oso murritza da eskaintzen den zerbitzua. Nik uste dut pandemia aktibatu zenean, hau guztia hasi zenean, hor hartu behar izan zutela erabaki bat hiruko iztearena psikologo edo psikiatren zerbitzu horiek eta etzen eman. Orduan, hor ikusten da zula handi bat dagoela, eta azkenean pertsonak behar du dirua, ez? Joan alizateko edo erabili alizateko lako zerbitzu bat. Terapia bat egin alizateko, zaintza bat. Azkenean, osasun publikoan ez dago errestasun hori edo terapia horiek izaten dira askotan oso motzak eta oso denbora gutxi daukate, ze azkenean gainezka dauz, orduan hor utzune handi bat gelditzen da. Utzunea eta askotan kesu agertu da jende asko, sasoi honetan, ez dakit ageriagoan geratu delako, medikalizazioaren, gain medikalizazioaren hauzia, ez? Jendea psikologora bideratu beharrean, medikamentuen bitartez, botiken bitartez, zandatzen saiatu edo. Bai, azkenean, epe laburretan. Ez dute esaten kontrajarriak direnik, baina, iritzia nahi dute... Bai, azkenean pilulek badaukete oso gauza positibo bat, dena epe laburrean daukazula emaitza, ez? Azkenean gaur egun gero eta emaitza azkarrago bilatzen ditugu. Orduan, hori alde batetik eta beste alde batetik askoz merkeago da pilula bat erosteak, tratamendu bat egitearena. Epe laburrean orduan gauden kontsumo gizarte honetan izan da oso ona, oso positiboa, hori pairatzeko azkenean horri erantzun azkar bat emateko, ez? Baina egia da, hori ez dela azkenean bidea, zeatik ze pertsonak, pandemia hasi zenean, medikuak askotan errezetatzen zituen antidepresiboak edo lo egiteko pilulak edo antziolitikoak askotan telefonoz, eta oraindik ere mantentzen dira tratamendu horiek, ez? Inork agian ez ditu begiratu pertsona horiek ikusteko zelan dauden, zer behar duten, orduan egia da, epe laburrera izan dela erantzun azkar bat, baina ez dela bidea, azkenean pertsonak ikusi behar du, edo landu beharko ditu azkenean beste estrategia batzuk aurre egiteko. Beldur, bakardade, edo desoreka emozional horiei, ez? Edo kontrolatu alizateko, agian gaur ez du lorik egingo, baina agian ikasi behar du erlajatzen, edo agian ikasi behar du aurre egiten azkenean buruan dauzkan beldur horiei ere. Peluseko tratamenduak izaten dira? Edo zuzetan? Pilularenak? Ez, dinot terapian eta... Ez du zertan enfokearen arabera bebaiz, psikologian badaude enfoke desberdinak eta badaude batzuk askoz luzeagoak direnak eta badaude beste batzuk saiatzen direnak erantzun bat bilatzen eta laburreko erantzun bat bilatzen pertsona ondo funtzionatu alizateko, ez? Orduan ez du zertan, ze askotan pertsona askok agian pentsatzen dute, esken naiz hortan sartutuko, ze agian egongo naiz 30 urte, enfokearen arabera ez du zertan, badaude gaur egun terapia brebeak bai, eta ez du zertan egon behar bizitza osoan, ze aukera bat agian gauza horiek lantzeko eta jazta. Psikologoak ere bere burua zaindu behar du, ez? Bai, zalantzarik gabe bestela ezin ditugu beste pertsonak lagundu, ez? Azkenean gu egon behar gara ondo, gu bilatu behar dugu gure oreka bai eta gure estrategiak ondo jarraitu alizateko eta aurre egin alizateko egunerokotasunari, ze pertsonak gaur egun daude bat ere ondo. Lehen ere aipatu duzu suizidioa eta heriotzaz ere hitz egingo du pixka bat, beste tabu handietako bat da gure gizartean, ez? Eta heriotza eta doluetan aditua zara ere, ez? Psikologo lanetan, ez? Gai horretan ere tabu handia dago edo hori ere aldatzen doa? Nik uste dut hori aldatu dela pila bat pandemiarekin. Bai, pandemia baino lehen heriotzaren inguruan etzen egiten. Uste du pasatu gara kontrako aldera, ez? Hasieran etzen hitz egiten, ematen zuen ez ginela inoiz hilko, azkenean ginera, hemen egongo ginela betiko. Orain zenbakietara ere pasatu da. Hori da. Pasatu gara beste alde batera, ez dut uste positiboa denik bat ere, pasatu gara guztiz kontrakora, ez? Ikustea, hori, azkenean hilkorra garela, eta garatzea azkenean beldur bat bizitzari, eta hori ezin da izan, ez? Azkenean lehen agian genukan, geunden
bizitzarekin oso konektatuta, eta, bueno, pentsatzen genuen hemen egongo ginela betiko, eta hori guztia, eta pasatu gara kontrakora ikuste azkenean heriotza mehatxu bat dela. Eta edozein momentutan agertu daitekela, eta egon behar garela gure burua zaintzen gu ez harrapatzeko, ez? Eta hori ez da azkenean izan beharko genuken, nire ustez izan beharko genuken mezua. Azkenean heriotza gurekin dago, jaiotzen garenetik, eta uste dut gainera, heriotza oso irakasle potente bat da, laguntzen diguna heriotzaz disfrutatzen eta bizitzaz disfrutatzen eta bizitza ondo bizitzen azkenean, ez? Orduan, ikusten badugu heriotza gure etzai bat bezala, azkenean ezin dugu ondo bizi. Orduan, nik uste dut egia da hitz egin dugula gehiago heriotzaren inguruan, baina ez diogu enfoke positibo bat eman heriotzari, eta nik uste dut eman beharko geniokela. Hezkuntzatik ikasi beharko genuke, heriotzarekin bizitzera, beldur barik. Zalantzarik, azkenean ikusi beharko genuke heriotza, gure bizitzan laguntzen gaituen zerbait bezala, ez? Eta gure bizitzari balorea ematen dion zerbait bezala. Azkenean heriotzak ematen dio bizitzari balorea. Heriotza egongo ez balitz, azkenean gure bizitzak ez zuen pentsa egongo bagina hemen betiko, ez? Azkenean, nik ez dut imaginatu nahi. Ematen dio balorea horregatik, ikusten dugulako ere denbora pasatzen dela, denbora aprobetxatu behar dugula, orduan nik uste dut heriotza ikusi behar dugula lagun bat bezala eta ezetzai bezala. Dolua dago hor ere, ez? Heriotza gertatzen denean, norbanako bakoitzak, ez? Hori ere, ez dago ikasketarik, ez? Ez dago ikasketarik eta gainera pentsatzen dugu, entzuten dugu kalean, ez badaude mezu batzuk, ez dakit nahiko mezu, lagungarri ez diren mezuak esango nuk, ez askotan pertsona doluan dagoenean askotan esaten zaio, ja pasatuko da, saietu behartzara gauzak egiten, edo badaude gauza batzuk, eta askotan, nik uste dut doluan norberak bizi behar duela bere dolua, dolu guztiak pertsonak dira eta bakoitzak ikusi behar du zer behar duen, eta dolu hon bat egiteko azkenean dagoen errez eta magikoan ikuste dela, norberak errespetatu behar duela bere prozesua, eta ez konparatu besteen prozesuekin, bere barrukoa entzun, askotan badaude pertsonak agian behar dutela denbora asko, ez dakit isilik egon etxean, bajan egon, eta badaude beste pertsona batzuk agian behar dutela guztiz kontrakoa, kalera atera, ez pentsatu, norberak errespetatu beharko luke bere prozesua eta ez epaitu, askotan badoluan gertatzen dena da pertsonak epaitzen duela bere dolua, agian ez dut ia negarrik egin, ez dakitzen bat egin behar den negarez, norberak ikusi beharko luke. Edo gutxitan pentsatzen detorren inguruan, edo oraindik dauketa arropa etxean eta oraindik ez nazka paskentzeko, bakoitzak errespetatu beharko luke bere prozesua eta ez epaitu. Eta gero beste gai potolo bat, suizidioarena da, ez? Horrere, tabu ezin egon, ez dakit, kontu asko azalaratzen dira, edo tapatu nahi izan dira, ez? Alde guztietatik, Nik uste dut azkenean suizidioak agirian uzten duela gizartea ez dagoela ondo, ez? Eta horregatik ez da hitz egiten horren inguruan. Aspaldian ja OMS? OMS, ez dakit nola. Munduko Osasun Erakundea. Hori da. Munduko Osasun Erakundeak aspaldian esan zuen importantea zela komunikabidetan suizidioaren inguruan hitz egitea, suizidioa ekiditeko. Eta ez da egiten, protokolo horiek ez dira aurrera eramaten, ez da horren inguruan hitz egiten, hori gelditzen da hor gelditzen da utzune bat. Existitzen ez balitz moduan, tapatzen da guztiz, ez? Eta agertzen denean gainera ez da ondo agertzen. Ze gutxidan aipatzen bada, imaginatu gizon batek ez dakit beste bere emakumea erailtzen duela eta gero buruaz beste egiten du. Orduan, hor esaten da. Notizio horretan esaten da, gero buruaz beste egin duela, eta orduan hor ematen du, nahiko justifikatua dagoela horren inguruan hitz egita edo hori aipatzea, baina gaude oso mezu murritz bat egiten, eta gainera bialtzen gauden mezua da, oso justifikazio potente bat baldin badau, buruaz beste egitea ondo dagoela, ez? Orduan, oso gutxitan tratatzen da, eta nire ustez tratatzen denean oso gaizki tratatzen da. Eta egia da, oso lagungarri izango zela suizidioaren inguruan hitz egitea. Zergatik, ze azkenean, agian horrekin lortuko genuke pertsona askok ez egitea. Birplanteatzea, telefono bat izango bagenu, ere ez dakit haiek jakitea deituan dutela, eta beste aukera batzuk daudela bizitza honetan jarraitu ahal izateko agian deituko luket, ez dakit. Baina eskaintzen ez badugu ezer,
ematen ez badugu ezer, agian hori pasatzen ari da, eta ez gaude zer egiten, ez? Eta beste alde batetik horren inguruan hitz egingo balitz bai, suizidatu diren pertsonen senideek ere sentituko lukete azkenean, hori pasatzen dela, eta ez bakarrik haiei gertatu zaiela, ez? Ze hor bai sentitzen dutela kriston bakardadea, pentsatzen dutelako haiek ez direla kapaz izan horiek egiteko, hori da, kulpa hori, eta orduan haiek responsabilitate bat hartzen dute, non, azkenean, kulpa hori uste dut gizartean banatuta egon beharko zen, ez? Azkenean, gizarteak gara ere, izan beharko ginen horren responsable, ez? Orduan, ardura hori hartu beharko genuke, eta horretarako suizidioaren inguruan hitz egin behar da. Hitz egitea aipatu dugu behin baino gehiagotan, komunikabideetan ere gai hauek plazaratzea, ziortzazu urte batzuk daramatzazu hortan ere, ez? Divulgazio lanetan, ez? Psikologoek egiten duzuen lan hori kontatzen, irratian, telebistan, ez? Garrantzitsua ikusten duzu? Oso garrantzitsua ikusten dut, gainera pentsatzen dut, holako divulgazio horretan ere, edo hori da, nik daukadan itxaropena bai, ez? Hor entzuten dauden, irratian entzuten edo telebista ikusten dauden pertsona horientzat ere, agian izan daiteke lagungarri entzuten duten hori. Eta nik uste dut, orain inoiz baino gehiago behar ditugula pilula horiek, ez? Ikusteko azkenean guri gertatzen zaigun hori normala dela, edo irtenbide bat dagoela, eta aurrera egin aldiogula bizitzari ere, eta horretarako behar dugu batzutan entzun mezu positibo bat, eta ez bakarrik askotan errepikatzen diren mezu negatibo horiek. Mezu positiboarekin geratuko gara, Ziortza Karrantza, mila esker, gaur gure galderei erantzun izanagaitik. Mila esker zurian egon bidatzegatik. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.